Badia urte batzuk, laun batek barauai buruz hitz egin zin, eta sarian bilatzen egin izan, ze aurkitu asmoz. Eta harritu galditu nintzen, nola beti dantikan izan du da barau mota ezberdinak, eta medikuntzan holkatu izan dute baraua erremedio eraginkorrenetako bezala. Zertikan, sarian agatzute informazioa, ikusiko zute antiinflamatorioa delako, garunan edo, mentin enfermedare esaten din, hainbeste gaitz bai kardiobaskolarra dela, bihotzekin zer ikusi bai mentala, zerebrukin zer ikusi buelta emateko, erraztu ito nola bait, gertatzen dena da, edo zer dela eta gertatzen dago autofagia gatikan. Autofagia da nolabait guk gure burua jati, gure zelulak egiten dute elkarren artin jan nolabait zelula senescente esate dena trabait jautena lanik egiten ez dutenak, batatikan, bestetikan funtzionatzen ez duten hainbat atalek, baitela proteina txarrak edo esantzagunez, guri on egiten ez digutenak, eta beste hainbat faktori mitokondriak eta gauza asko daude non guk kanpotikan elikagaiak sartzia uzten dugun momentutikan, 16 ordo pasa ondoren hasten da nolabaiteko garbiketa bezala. Garbiketa horrek ikaragarrizko onurak du, eta garrantzitsuna nere ikuspuntutikan, normalki ez dut iritzia ematen, gaur emanengot. Garrantzitsuna dudik gabe da, zuk zure buruakin, zure menteakin eukiko zuen lehia baraua edo ezin hortan. Eta jarraitzeko, onura pila batetik zure gorputza garbitu ingo dula. Bakizu itxia ez hori mazu garbitzen, ze gertatzen, kotxi ez bazu garbitzen, bakizu ze gertatzen den. Zure itxia garbitzen zunin, ikaragarrizko alibioa sortza batetik, gustatzen zaizu, itxiako funtzionatzen du, zu gustuago egotentza, zure gorputzakin gauza, bea. Baraua jakin, nikin izan dutela urte oso batin zehar, hastian egun oso bateko baraua, esan nahi du, iganin bazkaltzetikan, ezer ezan, ez afaldu alegia, eta astelenin ez gozaldu, ez bazkaldu, ez afaldu. Eta hasti hartin, gozaldu. Nikola izan duen. Bino prozeso baten ondorio bezala, non autofagiakin hasi nintzen alegia gozariak entzetikan, hainbat egunetan, edo bazkaiak endu, edo afaiak endu, ze abiatuaz ez, gorputza oitzia batetik, eta zuk zure mentikin dakazun harremana hobe zautzia. Ze esan barauai buruz, sarian behitze sartzen emazazte hor ez dute horri ezberdinatu zute, aitako bada ayuno.es, eta hemen azaltzen da, Hipokratese, Platone, Sokratesek, Aristotele, Galenok, eta hainbatek aipatu izan duten baraua. Barauan beste onura bat, egun bat minio gehiago egiten zunin, hirugarren honetik aurrean normalki, burua gelditu egiten da. Gelditu. Erabat gelditu, ez do pentsamendoik. Eta hori ikaragarria, bizitzan, ni horreatik iritsi nintzen honea, Aristoteles eta Platon izan zin ere harritu zin haula ez jakitik airi buruz, erabaki garrantzitsu bat hartu bertzuten aldiro, 3-5 tarte hortako baraualdiak egiten zituztela, eta esan, eta sinitzen probatzen, eta gaur egun arte. Gaur egun, azkeneko induten aldaketa nola bai da, irailetik honea, hastian 2 egun, barau, eta iteutena normalki astrena eta asti hartia saiatzen az. Onurak, beste bideo bat inesango. Ikaragarria dira. Burua galditzia, gorputza garbitzen nahi dela badakizu, onura batzunik ez naz, igual zindut, zientifikoki ikusi diteke, badaude ikerketak non hainbeste barauin ondoren, holako onurak daude, perfecto. Oso gino. Onurak, oso gino. Behartua nozau itea? Behartua ez, nik nahi dut. Probatu. Informatu eta probatu.